Buruan aukun erronka bada bi disiplina asko guztetagaten bi disiplina elkartia. Hortarako erronkako aritzen alegu botasustan ekainean erronka hau, dala pruatu hori. Bizikletan segamara nio jun, bertan kilometro bertokala igo eta jeitxe, eta berriz Zumaiera etortiana. Hor duen, bueno, 0, 1500 da berroketa maika, 0. Gipuzkoako kota bajuenetik hasi eta kota altuenera igo, eta berriz bueltan 0 metrotara buelta. Guzti hau etorri jaten, etorri jakun, ekainan bueltan, bihotzeko takikardia bat, esfortzu froga baten, da, bueno, lortu nahuen entrenatzaien bitartez, handerren bitartez, kontaktua aritzez nal, da, erronka kokideen edo kirol medikuntza eta euren taldean berri, eta eurekin bihotzan jarraipen batin sustien, balorosa bien etzala eser larria eta alta moduko bat emun sustien. Eta, bueno, laguntasun hori sortu zen gure artean, eta berak bota sustan, buruan ja aspalditxik zaukon erronka bat. Gure ibai asko jaixoten die Aizkorriko mendilerruen, eta asmoa zen ez hori, pixkatie Kantauri itsasoetik irten, 0 metrotatik, eta bueno, joetia Aizkorriko mendilerrora, eta lotzia Gipuzkoako gailurra, edo bueno, zerua hori aketegi daño heldu, eta bueltan berriz ondartan amaitea. Agustu bukaeran edo erabaki nauen Zumaian hasiko nintzela, eta segamarako bidia ingo nahuela zestoa Azpeitzi, Mandubi eta gero Salvatoretik barrenaia segamarut junda. Ikusten junitzen ibilbidia edo behintzat referentzia batuk hartzen, bai denborakoak batio edo oin erabiltzen dena bizikleta nahiko ez, jakiteko erritmoak eta kilometrokoak eta desnibela. Lehenengo segmento hortan argi nauken azkar juteko, bueno, ezin nintzela lokartu, baina gordin bizala asko. Gauzia da azken aztietan, da urrian normala moduen, egoaixe asko zauen iragarritza, horren arrazoietako bat, larun bata, hasieran egun ofizial larun bata izatetik igandera pasatziana, aixia bastante jeitxizarako, baina ondioen bastante egoaixe zauen, bat ez behaz peitxirarteko zati hortan, aixiak oso gogor jote zauen aurpegiz, eta nik uste dut, erritmoa mantentzeko edo buruan itxuen denbora mantentzeko, ezinbesteko izen zala esfortzu, esperotako baino gehiago itxi. Egisa ekipo hon bat eukidotela horra atzian guztia honetan laguntzeko, eta dana pres naukon, alik eta denbora gutxien galtzeko transizinuan, da behin hori korrika hasi eta akete gira bidien, nire zalantza hundixena zen, goiko zati isa ez nagoela ondo ezautzen. Isia zauen, noe. Elduna ez Azpeitzira. Egon dira labiratzen nondik pasatu, galtzeko alik eta gutxien. Eta nondik. Ega, ega, animo! Kilometro vertikala iraulera itxen da azken urtietan, eta nik azken aketegirako zati hori ez nagoen ezagutzen, orduen hor nondik hartu zen nire zalantza hundixena. Orduen horrekin buruan, traka sartu nagoen erlojuan, alik eta gutxen despistetako, udazkeneko gauzak diela eta zuhaitzak lurrien botata, bueno, despista benitzen, eta espero baino lehen hau beste bide bat hartu nahuen, eta horra apur bat galdu edo denpora pixka galdu nahuen, lortu nahuen berriz bide zuzen hartzia, eta akete gira altzia. Ego isen hau? Gutxi gatze. Ni aurrean itxat, eta nahi zain. Ikuste jendia, eh, sortu antorrian. Horrean. Goridek, goridek, mendik. Goridek, goridek. Venga, hau bai, eh? Artu behar duzikat? Bai. Otal, az lasa lurren laga. Ekorraek, eh? Pera, eh? Espistau.
baina ziren emaile gankai pixkat, Rekuperatzeko gankai pixkat, goxo. Esperotako denboretan, bueno, galdu nauen denbora horik enduta, esperotako denboretan, da esperotako sentzazinotan, eta klabe handixena zen, korrikako zati honetan, jeitxieran, aliketa gutxien, muskularki aliketa gutxien gaztatzea. Ze olako jeitxiera, azkenen mila, isa mila egun metroko desnibela dukon jeitxiera bada, eta mila egun metro hanketan, niru kilometrotan, hau da, ordu erdi eskazen, ordu erdi baino gutxiagoan, izeleko hankendako sufrimento handi bat, orduen hor, alegindu nintzen, bastante zaintzen jeitxiera hori. Mendik aurrean markatuak apiskatu. Bai, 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 zaia ziok. Zuzikina. Ondoa, punteotatik guaz, segi. Bai, bai, gehiago ez tondai. Dela. Gisa esan oso oso osorik sentiru nintzen, oso ondo heldu nintzen anoa postu hortara. Ba, nahiko azkar aldatu gauen, ba, bi minutu azpitsi guzti dut bi transizinuak. Baina lasai, urduri jarri barik, ondo jan, ba, dana prez naukon. Eta biziketan egia da, ba, oso ondo balore gobela beruntza aztia, ez? Orduen, pixkatan kei eta buelta emateko lehenengo 2 kilometroak aldapa berazien, orduen, lortu nahuen zela baitxe ondo sartzea bizikletako zati zen, baina bai segiruan igerri nahuen muskularki jaz ninguela bape fresko, eta justotxo nindoien zentzazinua igerri nahuen momentu baten, eta batez be aldapa edo errepidea goraka jartezan momentuetan. Mandu bi ormeztegi aldetik igoten hasi nintzen nien, ba, erabakin nahuen ritmoa lasaia hartzia, eta modu progresiboan igotzia, baina egia azkenengo bi kilometretan oso oso justo nindoiela, asko sufriru nahuela tramo horretan, eta, bueno, ba, isiak lehenengo zatixan kontra eta sufritziak arrizuzten moduen, edo indarra galtziak arrizuzten moduen, ba, ontan alde naukon da, eskerrak horri, ba, bintzat lortu nahuen, esperotako denboren bueltan ibiltzea. Jujaten minuturen bat, bizeketako zatia, mea, bueno, ez barbaria. Eta ikaragarri xa da benetan, egun berdinen ordu gutxien bueltan ondartza batetik irten, paisai batekin irten, tontorrera heltzia 1551 metro dekon tontorrera heldu, itxasua bertatik ikusi, zatea, kauen zo, segurrun dagoen Zumaia, jeitxi, eta berriz, ba, ordu gutxien bueltan Zumaia negotia, pasada, zentzu horretan ikaragarri xa, erronka. Goaize fuertia hasieratik, orduen larriko azkar junbiar edo larriko indar gaztau bihar hasierako tramuan segamara baden bora larrei galduta zeltzeko, eta gero, bueno, ba, igoeran despiste pare bat eukit ditut, eta ba, hasieran galdutako indarrak ba, gero bueltan faltan eukit ditut, baina bueno, aixi alde zegoen da horri eskerrake bueltu gara. Ba, helburua zen hemen egotia, 0 metrotatik irten, 1551 Gipuzkoako ba, tontoraltuenera heldu eta bertara bueltatzea ahalik eta onduen, osatzen hau, eta bai bost ordu horritatik jaiztia. Nik jarri dut ito bat edo marka bat, erronka proposamen bat, eta oin hor dau, oin edo zeinek guztos hartzen badau, ba, egitxea esan ederra baraje ontatik irten, da
kilometro vertikal eder hori igo, aketegitik itxasua ikusi dugu, eta gero ba, berriz bi ordun bueltan hemen egotia placer bat izen da. Denbora hobetu leikela zalantza barik, ba, ikusi da nik ba, ubeteko margen batzuk eukizien ditu dela, ba, faio batzuk egon dielako tarteko, egunien bertan. Baina uste gala erronka bat prestatu beharrekoa. Ingarrixa da, noski, baina uste prestatu beharrekoa gara. Erronka hau zer da gehiago, mendira azterkari baten dako edo txirrindulari baten dako? Ba oso zai erantzuna, ze mendila azterkariok edo desnibela korrika sartzen dugunok daukogun gaitasuna gero muskularki azio laktatu hori segurazki botatzeko ez dauko txirrindulari batek. Orduen, klaro, txirrindulari batek inleike oso ondo, edo triatleta batek inleike oso ondo, korrika, oi, biziketako zati eta oso azkar, akoplauta, kabrakin, zori izan beste ez, faktore bat esaten gauena. Aero sartzen bau, ondion denbora gehiago da, irabazten dozuna. Gero mendiko segmentuan nola igotzen dozun, eta nola jaisten dozun be, karo, nik esatotu denporak korrikakuak dien nire referentziekin, ba, oin vertikalak, nahuen mailan egin da. Claro, beste dozeinek igual itxen dutu segmento korrikakua bi ordu, orduin ja junjako denbora. Ez que oso zaila da. Nire ustez biak ustartu behar dituzu eta biak ondo. Orden hori da zaila, zelan ustartu.